Arratsaldeon denoi. Izan arteik segiran da, eta bi izatez ingenieria naiz, ingeniaritza eskolan egiten dula, eta baita ere, Pentxako itsas estazioan ikerlaria naiz. Nik gaurko eskola euskaraz prestatu dut, ez dakit norbait euskararik ez dakien norbait dago hemen aretoan, ez dela ez dara segin dute, ez da bat koren dugu. Bueno, euskaraz egin dugu. Apurra solasaldiaren titulua zein da, akukultura adimentsua. Eta apurbet horren inguruan eta gaur egun akukultura ikusiko dugu apurbet zer den, eta adimentsu horrek zer esan gure dagoen gaur egun. Bueno, gure lur planetan, eneko marra gutxi gora bera, ura da. Gaur egun igual apurra gehiago, oroak urtzen ari direlako, eta honek orain arte batez ere segunetan non bizi izan garen, edo herrialdeen arabera, guretzateki arrantza egitea edo ur edo itxasora bizi izan garen herrio, adibidez gure Euskal Herria beti itxasora bizi izan da, eta itxasoari begira guk zer egin edo itxasoari begiratzen diogunean guk zer ikusten dugu. Normalean, lehenengo gauza ikusten duguna beti da hondartza eta oporrak. Normalean. Hori hemen adibidez daukagu, hemengo goparte. Baina beste gauza asko dagoz itxasoari begira. Bat, eta hemen gaur honetan lehenengo gauza dagona jarrita da food, da janaria. Normalean honetaz ez gara konturatzen. Gero beste batzuk dagoz, ekonomiaren inguruan, adibidez, gaur egun aldaketa klimatikoaren inguruan, karbonoaren birziklapen horretan, baina lehenengoa janaria. Akukultura berez zer da? Ni normalen txikian nintzen dian eta joaten ginean Pirineo eta gurasoekin oporretan batzutan joaten ginean ikusten piscifaktoria batzukan trutzak egiten ebazan edo gazten ziren eta guretzatetik gutxienez nire familia behin izan dira eta piscifaktoria izan baina akukultura ez da piscifaktoria bat. Akukultura hortik, internetetik begiratzen baldin badituzue, definizio ezberdin da. Eta batzuk teknikoa, ni jarra Wikipedia eta saiatzen naz, euskarazko txarra zenez, euskarazko definizioa begiratzen, eta euskarazko definizioak esaten da. Akukultura guretan animaliak, landareak eta algak hazteko jardueren multzoa da. Horretarako teknika eta ezaguerekin batean. Eta hemen, hitz bako bat dago danak haztu. Erderaz, crecer. Baina, definizio hau, inglesez, Wikipedian bebai, ezberdina da. Eta aquaculture, also known as aquafarming, is the farming of aquatic organisms, bla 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 bla. Hemen, farming horrek beste zentsu bat dago, beste kutsu bat dago. Ja ez da, hasi, no es crecer, es cultivar. Eta guztiz ezberdina da. Farming, edo guk, Euskal Herrian ereitearekin batera zer relazionatzen dugu, nekazaritza. Lehen, lurzoruarekin eta nekazaritzaren inguruan ikusi dugu zuz. Nekazaritza eta bide batez abeltzaintza. Nekazaritza dira tomatea eta abeltzaintza dira animalia. Eta nekazaritza eta abeltzaintza azkenean zer dira, guretzat zer dira. Gu joaten dira bananean supermerkatura, janaria edateko bidea da. Baina baserritararen esan zer da? Produkzio sistema. Bera, gauzak egiten ditu, dirua lortzeko. Eta berak egiten dituen edo produzitzen dituen gauzari kalitatea ez baldin badituzte, ez dira saltzen. Eta guk ez ditugu jante. Beraz, edozein produkzio sistema batek kalitatea dira. Baina ez bakarrik nekazaritzak eta beltzantzak. Baita mobila, zuen mobila ez baldin bada ondo funtzionatzen, ez dozu erosten. Zuen kotxea ez baldin badabi, ez dozu erosten. Hemen jarri dut adibide bat, akukultura farming honen inguruan
arraina, gustazioa, moluskoak eta barreta bat azteko nolakoak diren. Hau adibidez, ikusiko dugu adibide batzuk, baina honek itsasoan dagoz eta hemen barruan kasu honetan arrainak egongo dira, azten. Gu botako diegu janaria eta eurek hasi egingo dira. Eta tamaina bat daukatenean, ateratzen ditugu, hil egiten ditugu eta guk jaten ditugu. Horrela, hemen ez dago beste trampa. Karo, orain arte guk adibidez Euskal Herrian, gure ikuspuntua parkatu beti izan da arrantzarena. Beti joan izan gara, edo hau da, Bermeo, Elantxobe, horrelakoetan, beti joaten gara, antxoen bila, atunak hartzera, eta barreko txitsarra, eta barreko. Baina gure arrantza sistema, gure arrantzaren ohitura honek, aintzina, edo lurrera baldin bagoaz, ze izango zan, eiza egitea. Eta berdin, guiatzen gara naturala, eta hor dagoena, eiza egiten dugu, edo hor dagoena arrarrak egiten dugu. Guk, bestalde, arabiak lan egiten dugunean, edo arabia jaten dugunean, guk ez dugu pentsetan behi bat akatuko dugunik hormetian dagoen behi basati bat bere txuleta jateko, ez? Guioten gara, arategi baten gana, gure behia label kalitate bat dauka, eta label kalitate horrek zer esan gure dugu. Gure behia, produzio sistema baten barruan dagoela sartuta, eta pausu batzuk eta kalitatezko mugarri batzuk dituen. Gure agrikultura izango da, abetza izango du, baina arrainak egiteko. Eta nik uste dut, edo Euskal Herrian beti izan dela, edo beti izan dagoela, alangoko kutsu ezeskor bat, ez? Guretzat, hau naturalagoa da, edo politagoa da, hau da. Hola, baina ez dugu oso hau duz. Bale. Hordak, honek igual, kutsu naturalago bat emoten dozku, hau gara. Eta hori ikusiko dugu zer hartatzen. Bai. Gure arrantza edo, gure Euskadi edo gure autonomia erkidegoan beti ere akuikultura ez da izan edo ez da egongo txidatuta oso dut. Eta hori da gure hemen izlatzen zaitzen izena. Gu beti, abeltzaintzan, egiten duguna da, txal bat, jaioten danean, egiten duguna da, hasi, gero, hiltzeko eta jateko. Gure akuikultura sistema batetan, egingo duguna da, hori berdina, baina arrein batekin. Eta guretzat, beti, egon dan akurbet aparte, resulta que gure historian, edo ikizakion historian, ez da zehozer moderno batean. Akuikultura, FAO da, nazio batuen erakunde bat, agrikulturarekin erlazionatuta dagoena eta agrikulturako gauza kontrolatzen dituena, eta FAOren horri aldean ikusi dezakezue noiz, edo hor dago akuikulturaren historia, eta non teorian sortu zen akuikultura. Akuikultura Txinan sortu zen Kristo aurreko 2000 urtea, gutxi gora bera. Arkat usteot, 2000 urte, 2000-tik 1000 urteen bitartea. Karo, ni hau irakurren ebare dugu, 2000 urte bitatean Kristo antik hori zehara izan zen. Brontzea bat da. Beraz, apurren neolitikotik pasatuta abeltzaintza sortu zenean, apurren geroago hasi izan akuikultura sortzen. Non? Kasu honetan, Txina. Beraz, ez da zehozer moderno. Akuikultura sistema guk arraina produzitzeko gutxi gora bera 3 sistema ditugu. Itsasoan dagozana, itsasoaren barnean dagozana, egon daitezkena kostaldetik gertu eta kostaldetik urru. Gero dago, beste sistema batzuk direnak hau igual ditu genezake bizifaktoriak, direnak hilan inglesek dagozanak lur barnean, non ura ekartzen dugu itsaso batetik, edo laku batetik, edo bai batetik, eta egiten ditugu arrainak. Eta gero dago beste modu bat, hau bai da modernoa, eta deitzen direnak RAS, Recirculating Aquaculture System.
sistema hauek modernoak dira, saiatzen dira ahalik eta inpaktu ekologiko gutxien izaten, ze hemen egiten dena da, sartzen den ura, guztitik pasatzen daura eta ur horri birziklatu egiten da, etengabe hemen egoteko. Gaur egun, honelako sistemak ez dira hasi egiteko arrainak gu jaten ditugun tamaina. Beraz, egiten dena da normalean, hemen, honelako sistema batetan, arrainak hasi tamaina txiki bat dutenen artean, eta gero, hemetik honelako sistema batera erabatzen dira. Honelako sistemek azkenean, kasu honetan arrainekin balitxalako egiten. Sistema hauek, edo adibidez hau honelan fijatzen baldin bagara, honen nahiko gantza ateratzen. Etera, bainez, batzuek esan duzuela, ez dauka gantzari, baina nik esan duzuela, nahiko berdina, edo berdintxua. Guk hemen produzitzen duguna da kotxeak, ez? Eta kotxeak produzitzeko dugu makinak, sentsoreak, eta barren. Arrainekin gauza gertatzen. Guk hemen ditugu arrainak dira gure kotxeak, gure produktua, eta arrainak pausu batetik bestera pasatzen dugunean, kalitatea bermatu behar dugu, hemen dagozan sistemak, dutiko dabe gure estatze sistema berezia, bermatu behar dugu bertan dagoen oxigenoa, eta bar. Beraz, azkenean da, arrainen lantegi bat, horrela. Guztia hori normalean, nire ikasleik kontatzen diedanean, edo, honen inguruan ez da itxarretek kontatzen diedanean, esaten dabe, baina munduan badago gauza importantea bat, adibidez, hemen egon garitzen diren beste kantzarra, fizika, eta gara. Baina eurentzat dagoz beste gauza importantea bat, aldaketa klimatikoa, Facebook, lagunekin batea, eta gara. Ni beti batzen dira diapositiboak esaten zagatik, uste duzu dela hain garrantzitsua. Eta ez dakit ezer erantzua. Bauza eta jaten dugula. Guk arraia hau ez horren ituzke jango, seguramente guretzat esan izangoen garrantzitsua. Guk ero hau jaten dugu eta horrein justa akaitzek esan dago. Ez que minbiziaren prekursore bat da gure dieta. Segun ze jaten dugu eta kalte egiten bat badozku, kontuz. Beraz, azkenean, janaria denez, guretzat oso garrantzitsua. Eta janaria zitxegiten dugunean, normalean, ez gana konturatzen. Gui atekara supermerkatura, handagoen erosten dugu, izan dagoela. Baina honelako informazioa ikusten dugunean, niri behintzat, ez dakit, hileak jatzen zaizki, punta. Honek datuak apurret zartituta dagoz, baina seguramente horrengoak izango balira asko zer ezaukapak izango ziren. Adibidez, 2014an nazio batuek esate euren informe batetan, honelako datuak publikatzen diren informeak dira gero herrialdeak edo gobernuak erabiltzen dituztenak euren politikak ezartzen. Politikak ezartzen dugunean da eurek edo herrialdeek esaten da berean, edo pentsatzen da berean egin behar dugu inbertitu garian, edo inbertitu peiak egiten, edo egin behar dugu hau alabiztea. 2014an, nazio batiek esaten den, dagoela, eguneko larroiko probabilidade bat, munduko biztanleria 2000 urtean, 12,3 bilioi pertsona izateko. Bilioi pertsona, Zuek imaginatu, jogur bakoitzak, jogur bat jango balu, izango dira, 12,3 bilioi jogur. Datuak, normalen ez gara konturatzen, asko. FAO, 2014an ebaikal da, nazio batuen agrikulturarako erakundea, 2014an esaera. Munduan dagozan arrainen produzioa igo da pilot, azkeneko 50 urteetan. Eta ia gehiena izan dela itxasotik datorren jakiena, ez? Arda, arrainak emarren gara. Hoien artean, gehien hasi egin dana izan da Txinan gertatzen den akvakulturaren produkzio. Txina.
Eta gero, 2014an, hau informea da, Alemaniako gobernuaren informe bat, esate bat, akuakultura, eurek akuakultura konsideratzen da bera, produkzio sistema nagusia izango dara, face human feed. Guri, jaten emoteko. Guri, eta beste 12,3 bilioi pertsonei jaten emoteko. Akuakultura. Akuakultura, alga, krustazioak, moluskoak, baina batez ere, arraina. Porque nik adibidez, alga, ez nahi zango alga jaten egunero, eta krustazioak ez. 12,3 bilioi pertsonai. Azta bezatzen. Akuakultura du normalean, edo joaten garen eroskera, eta ikusten duguna salmoi bat, eta jartzen dagoa, nologako salmoia, eta balio da, 100 gramo, 20 euro. Jot, zeski izango da, peazo salmoi bat. Baina, akuakultura ez da bakarrik emoten dut. Esan dugu, faoren ustetan, emoten dala, emongo dala, pilo bat, Txina. Txina, adibidez, hau izan daiteke Txina. Horrela, sistemak Txina. Izan daiteke Kamboia. Edo horrelako garrialda, Tailandia eta horrelako garrialda, bai? Baina akuakultura azkenean itxasuan dago, eta itxasuan dagoenez, itxasuan gu beste gauza batzuk egiten ditugu, bai? Ez goaz bakarrik, enbartzala eta arrantzen ditu. Hemen Europan, gure onurako, daukagun legediak egiten dagoena da, bermatu alden neurrian guk jaten dugunaren kalitatea, akuakulturatik datorraren kalitatea. Badago onarako programa batzu eta herrialdeen arabera nahiko aldatzen da. Adibidez Holanda oso kontrolatuta dago, batez ere, arraien ongi izatea, segun nola egin diren, eta barreta. Baina zer pasatzen da gure akuakulturako arrain hau Txinatik baldin badago, edo Kamboiatik edo Tailandiatik baldin badago. Zer pentsatzen duzu? Igual ja, sistema hori ez dago zain ondo implementatuta da ez. Eta zer pasatzen da gure Bermeoko itxasontzeak, klaro, txitsarra hartzen da behar. Zer pentsatzen duzu? Hau guztia kontrolatuta dagoela? Baina da ez. Ez, mentik esaten da bez, ez. Beste oso pentsatzen duzu. Ez dago kontrolatuta. Baina eraten zaretenean eta erazten duzuenean arrain hori, pentsatzen duzu oso naturala dela. Ez ire kontuz. Kalitate hori bermatzen dut dugunean, zer gertatzen da? Hemen dira Picasso nahiko famatu, berdu zirena Japonen. Hemen, kasu honetan, akuakulturatik eta batez ere, ziren komunidade batzuk, herri batzuk, jaten erena arraina egun guztietan. Gozaltzeko, bazkantzeko eta afaltzeko. Eta jarran hemen, azterenetik domekara. Kasu honetan, arrainen egozan kutsatuta, hemen minamatan merkurioz eta hemen Japon neba izan zen, kadmioz. Kare, gukazten baldin bagara, kutsatuta dagoen arrain bat, jaten, zeinak daukana merkuria, igual arrain bat jaten baldin badugu, ez daiko zer gertatzen. Baina egunen, urte askoren burua, jarraitzen baldin badugu, arrain horiek jaten, azkenen zio zer gertatuko zen. Kasu honetan, merkuria egiten eban azan, gaixoari kolangoko problema neurodegeneratikoak erabili, eta bere nervi bat eta hola, ezin zituen bere besoak eta ezin zituen ondo mugitu. Eta kadmioaren zeran, kadmioaren problema izan zen kadmioa, kalzioaren oso antzekoa da. Eta gure zeluletan eta gure azurretan kadmioa baldin badago, egiten dagoena da, kadmioa sartu azurran, kalzioa sartu baino. Orduan, azurrak oso imune egiten dira. Eta gertatzen da, honela. Oraingoan bueltatzen gara berriro, gure oraingoko egunetara eta bat Txinara. Txina, hau, Qingdao deitzen da, eta hor, akuakultura asko dago, Qingdao, gaur egun. Adibidez, irudiak dira 2015koak, 2015koak, arkatu, eta
Eta hau da gure ertzetik ateratako irudioa. Kindao justo hor dago maila bat modukoa, eta irudia konkretutik dago aterata 21 kilometrotara. Airetik 21 kilometrotara. Eta hau da egin da zoom bat hor, 2,4 kilometrotara. Airetik. Hemen ikusten dugu, horangoko hau guztia da zubi bat, hemen ikusten da, kotxeak pasatzeko zubi bat. Eta horretik, ontsi batzuk edo zera batzuk. Eta hemen justo ikusten dugu hor batzuk batzuk, estruktura batzuk. Hemen da zuma egin da, honek 2 kilometrotara dagoz airetik aterata. Horrek akupuntura sistema batzuk dira. Akupuntura egiteko paio. Hori da, arrainak, janaria fabrikatzeko fabrika. Hola. Claro, zuek hemen pentsatu zen ezakete, bueno, hemen dagozan arrainak, seguramente kalitatea izango da, ez? Egon da merkatuta beren kalitatea, hemen okura egongo da ondo, seguramente hemen arrainak jaten daben pentsua egongo da ondo pentsatuta. Pues dengo gunean, hau prestatzen egon nintzenean, egon nintzen ataratzeko argazki hau berriro, ondenean, 2008ko, edo aturren gaukotxeko argazkiak, joan nintzen guberertzera, eta jatza, baiola behar izin dituen horriko, jaz dago oso. Segatik ez dago? Aldera. Bide batez, orain dela zenbait urte, konkretuki, nire nintzen japonera jateko bidea, eta guztu izan zen tsunamiaren asunto, eta gogoratzen duzuen. Eta gero Fukuokarekin gertatu zara, ez? Horko zentral nuklearra gure egin zan, eta isuri bat egon zan, itxasuan. Fukuoka hortik dago, Japon hortik dago. Eta igual, hemen dagoan akupuntura sistemak igual ez dagoz. Edo ez dagoz afektatzen. Baina ez pasatzen da hemen Japonen dagoan hortik dagozan akupuntura sistema. Honik ez afektatu. Ez dakit. Beraz, itxasuan dagozanean kontuz. Zera hau, onki genezake, adibidez Noruegan, edo Kanadan. Eta da nahiko ideala. Baina, claro, uraren barnean sartzen garenak, naiz eta Kanadan, eta edo Eskozian, edo Noruegan, gartitzen ditu. Arrisku pilo. Arrisku asko ezagutzen ditu. Adibidez, gure droga, jaten ditugun droga, edo gure pestizidak eta bat, azkenan beti aparitzen dabe itxasuan. Gure kombustioa egiten ditugunean keak atmosfera dagoaz, gero, euria egiten da, eta atmosfera dagoen guztia, lurrera da. Zer pasatu da orain egunagoetan zaldi bat. Kea, egozan sustantzia, euria egiten dabenean, lurrera jandia, eta lehen begitzen ari garaia, tomateetan dagozan lehen kean negozan, edo zabortegian negozan dagoz. Beraz, hemengo arrainei, horren osa, josten baldun da zizkie, hemengo guretan, zio zer gertatu daite, arrainei. Horretaz gain, gagoz beste arrisku bide bat. Adibidez, plastikoan. Honek dira, itxasoan dagozan plastiko irla. Plastikoa, hasiera batetan, solido egin da, itxasora bota ditugu, eta itxasoan egon direnean, eguraldiaren poderioz eta batez ere guztiaren poderioz, degradatzen hasten dira. Eta gelditzen dira, gel moduan. Dirudite moko bat. Moko hori, pilatu egiten da, eta itxasoan dagoz, eta fizikoki existitu egiten dira. Pues imaginatu guk hemen, gure seguretan honu dagozan, plastiko hori afektatu aldoztu gure arraini. Baina ez bakarrik plastikoa. Hau adibidez oso tipikoa da gaur egun. Eta da, aldaketa klimatikoa bideratuta, alga berezien sorrera ez ugalketa, alga berezi horiek egiten dutena da gure arrainak hil. Hau asko gertatu izan da, gaur egun, salmoiaren akupunturan Eskozia. Aintzina esan gertatzen, aldaketa klimatikoa zela eta alga hauek ezin ziren galdu temperatura hotzetan, baina horrein temperatura ez da baina oso. Beraz, ugaltzen dira. Gero beste, arrisku asko bat dago da bai, adibidez
adibidez, gure akuakulturako paiola batetan arrain asko sartzen baldin baditugu, euren artean, hasten dira mogoka eta arraina bebai, ongi izatearen bidetik degradatu egiten du. Baina, beste faktore asko dago, ez gara sartu egiten. Esan berri dugu, alpen asuntoagaz, pasatu dut izan dana, Eskozia. Eskozian akuakultura pilo bat dago, eta zuek supermerkatuetara baldin bazoazte, aurkitu dezakezue Eskoziako salmoia eta Merogako salmoia. Normalean, Merogakoa egin izango da, akurret garestiago. Baina Eskoziakoa ez da ez merkena. Eskoziak hau irudia dago aterata Eskoziako akuakultura plataforma duk ez. Eta irudia oso politik. Horrek dira kaiola, konpartian esatzen ditugu arrainak, eta hasi egin. Horren ikartzen dut irudia. Irudia da Europa ikusita gabean. Eta ikusten diren kolorea da argia. Guk emititzen dugun argia. Gizakiok emititzen dugun argia. Eta hemen, zehose arraro dago irudia honetan. Nahi doan agazuek akurret bilatzea arraro dagoena. Edo saiatu bilatzea. Hor arraro dagoena. Bueno, Eskoziak egin lotuta dago, hori da pista. Zer pentsatzen duzue? Zer da? Apurre geografia jakin ezkero, hemen zer da? Beretan. Ez dago zer? Bueno, zer da dago? Ura. Ez? Itxasoa. Zer dira? Horrela. Plataforma petrolífera. Hau da, ipar itxasoan dagozan plataforma petrolífero piloa. Super handiatik, dira ikaran. Claro, gure Eskozia hemen daukagu. Hemen ditugu gure horrelako salmoia. Eta hauek dagoz petroleo ateratzen. Horatzen duzu ez baztu zan horrein dela esain beste Mexikoko golkoak Exxoneko, guztot Exxoneko izan zara, Exxoneko edo bepi hori ez dago. Plataforma batek, hau egin zan, ez da nahi dira, pelikola bat egin da eta isurik eta pilo bat egon zan petrolean itxasoa. Hemen dikona ez dakitzen bat mila edo kilometro dagoza, baina seguramente jo fizikoa denez, edo modelizatu dezake, hemen gogoko horretean nondi nora doazan, eta adibidez prestitzekin gertatu zuen berdinak gertatu. Prestitz, hemen dik ondoratu zuen, eta petrolea duzan orain. Hemen dikona jotea, ez da hain hipotetiko. Claro, pasatzen denetan guk itxasora bat zeinan ez bazela bakarriko horretan ez eta janaria ateraz. Gauza asko egiten ditu. Eta itxasoan gaur egun gertatzen ari dana da ustiatu egiten dugula itxasoa oso. Adibidez, Bilbo jara oso nelakoa, Bilboko irtera, baina ez da oso guretan sartuta. Honek dira energia elektrikoa sortzen. Baina Dinamarkara baldin bazoazte, horrek dagoz itxasoan sartuta. Itxasoan aktuatuta. Batagoz proiektu batzu, saiatzen ari direna, honelako bat sartzen dugunean uretan, bere zimentazioa eta barreko struktura erabiliz, mejilloia jartzen. Mejilloia, baina Galiziak bezala, Mejilloia Galiziak jartzen ditugu akuakultura sistema batetan, baina akuakultura sistema sartzen dugun eginak, honelako bat izango dugu elektrizitatea produzitu dezakegu. Bueno, hemen izudi ezberdina dago, baina ezkenan asuntasina gure akuakultura sistema izan daitekela apurren ideala gara esain ideala, baina beti bizi izango dela itxasoan. Eta itxasoan, itxasgarraioa, iztiatea, onerako gauzak berbera gertatzen ari dira gaur egun, hau da mehatxaritza, itxasoko mehatxaritza, adibidez, Nueva Caledoniaren dagoela, hasi egin dira nerako mehatxaritza, aurkitu dituzte metal berezia, adibidez, bateriak eta mobiak egiteko metal berezia. Beraz, gure sistema, gure akuakultura sistema, gure janaria produzitzeko sistema, egongo da lan egiten beste sistema batzukin. Guk, ingenieri moduan, saiatzen ari garen da, gure produzio sistema honetan kalitatea bermatzen. Kalitatea zena, bakotxeak egingo garen moduan. Tipikoena da, gaur egun, erabiltzen ditugu tresnak, drona eta urpeko kamera eta bat kontrolatu ahal izateko hemen gertatzen ari
hau da idei bat, eta kamara batetik, alda salmoiak, eta, imaginatu, honek sistemak nahiko handiak dira, honek bidezak 40 metroko diametro, eta hemen ikona egon daitezke 50 metro urpean, beraz, arrain pile bat dago oso. Eta hor gertatzen nahi dena kontrolatzea oso zaila da. Gure kotxeko fabrikan, kotxea begiratzea, nahiko erreza da, guk dago kotxea. Baina gure ez dakizen bat mila arrainetan, hemen da garnean dagoen arrain bat, kontrolatzea oso zaila da. Eta, bueno, hau da izango da, nire azkeneko transparentzia, ikusiko dugu gauzatxo bat, apurbet, saiatu nahi zena da, apurbet, sarrera bat egitea akvakultura. Hemendik aurrera, izango zen, gu edo nire bezalako jendea egiten dugu, lan egiten. Hau sistema, hau sistema da akvakultura, arrainak erekiko fabrika bat, ura idura. Dago eginda, txinatarren estatu egin dabe, eta dago eginda Noruegakoen jakitzaz baina. Ikusten duzu hemen elementuak, txaluka, barkuak, asko zentzito bat direna hau baino. Hemen ez dantzen baten, orain bideoan ikusiko dugu zertan, eta gero komentatu nahi dut. Soinua ez dago lan misteriotik, Saiatu ikusten indau egiten ari da, Saiatu irakurtzen, apurbet semi-sumergible da. 79 metro, 7,6 mila tono izatzen da. 20.000 sensore izango ditu, 20.000 sensore. Bakarriz 7 pertsona, egongo dira baina no. Eta ustietiko dabe, 4,2 milioi tono arrain. Beraz, 7 pertsona guzti hori kontrolatu ahal izateko, izan behar da, automatikoa, autonomoa, inteligentia, bla. Eta, bueno, hemen akurrek honek kontatu egiten dau proiektoren akurren donik norakoa, baina hori ikusten duzu parku batek egin eroan bat dugu, porque, claro, hori ez da plataforma bat hori zer bat modu. Izten dugu hor, eta sistema horren bitartez egiten duguna da, pentsua bota, janari agota arrainak. Eta horre dugu dira arrainak. Claro, zergatik egiten duzu txinotarrek egiten dara da. 12,1 bilioi pertsona horietatik zenbat dira txinatarrak, bilo bat. Eta guk, mobiak eta horrelakoak izan gabe bizi daitezke, baina janari izan gabe ezin gara biz. Bueno, hemen ikusten dira, hor eskinen ikusten dira pertsona zer nago partida. Beraz, gure mundua honetara doa. Nik orain proposatzen dizuela da, zure orain egitea, ariketa bat. Eta zoaztenean supermerkatura, eta erosten dozuenean zerbait izustuta lagona, arraina, edo salmoi gara, emon buelta, erakurri nondi datorren. Eta ikusiko duzu. Sorpresaren bat erago duzu. Asko, dator, Kamboiatik, Tailandiatik, eta bat. Vale? Alderari